Hemen hartuko dugu material paramagnetikoaren kasu partikular bat. Gure kasu partikular honetan atomoek dueten momentu angeluar osoarekin lotutako zenbaki kuantikoa bat biren dugu. Hori da daukagun kasu partikulara eta hori da aztertuko duguna. Bueno, izatez gora ezazue J momentu angeluar osoa dala L gehi S, eta kasu honetan J zenbaki kuantikoa bat biren denez, momentu angelua orbitala 0 izan behar da, S zenbaki kuantikoa bat biren balio duelako. Orduan, gure kasu partikular honetan, atomoek duten momentu angeluar orbitala nuloa da, eta bakarrik atomoek daukate momentu angeluara espinaren jatorria daukate. Bueno, orduan, hau da guk aztertuko dugun kasua. Bueno, hau izanik orduan MJ karitzaken balioak bi baino ez dira, izatez espinarekin lotutakoak direnak, eta horregatik esan dezakegu atomo bakoitzak bi egoeratan, bi espin egoeratan egon daitekela, espin gora edo espin beherako egoeratan egon aldala. Hau da, espinaren proiekzioa gora, zehazken finean, hau MJ bat biren denean, horrek esan nahi du espinaren proiekzioa positiboa, da, gorantza dugula, eta bere balioa H barra zati bi izango litzatekena, eta espin bera, MJren balioa negatiboa duena, edo espinaren proiekzioa berantza duguna, eta bere balioa minus H barra zati bi izango genukena. Beraz, hauek dira bakarrik espinaren egoerak ditugunak. Bueno, hori alde batetik, eta beraz, gero bestaldetik, gora zazue zein den atomo bakoitzak duen energien adierazpena, baldin eta kontziatzen badugu, kontziatzen ari garen bezala, sistemaren gainean alako Z-ren orantzan aplikatzen dugula B ereun magnetiko bat. Horrekin lotutako ereun magnetiko eta atomo bakoitzaren arteko elkarrekintza dela eta atomo bakoitzak duen energia mailen adierazpena hau izanik, hau dugula, orduan hementze zehaztu behar dugu eta eman behar digute faktore geometriko hori, hau dira Landeren faktorea. Eta kasu honetan espina, momentu angeluarraren jatorria espina izanik, Landeren faktore hori bi dugu. Eta biko hori izanik, kontutan izanik ere, zeintzuk diren posibleak diren MJren balioak, atomo bakoitzak izan ditzaken balioak, mailak, bi hauek dira. Mu B borren magnetoia bider B, edo minus borren magnetoia bider B. Beraz, atomo bakoitzak bi egoeratan baino ezin dira egon. Bueno, hau oinarrizko ezaugarri hauek izan da, orduan ja nolabait gu az gaitezke alako gure estatistikaren azterpena egiten, eta nolabait hasteko interesante izango zaigu gure partizio funtzioa, sistema horrek duen partizio funtzioa aztertzea. Eta horretarako, hementxe aztertzen dugu zein den atomo bakoitzaren partizio funtzioa, horretarako egin behar dugu batukaria energia maila guztien gainean, eber minus E izati KT, kasuetan bakarrik bi energia baino ez ditugu, orduan bi esponentzial hauen batura izango dugu, edo bien batura jarrezakegu kosino hiperbolikoaren funtzioan. Orduan, oso erraz izan dugu gure kasu honetan, bi mailako sistema honetan aztertzea zein den atomo bakoitzaren partizio funtzioa, eta partizio funtzio hori izango da oso interesgarria, guretzat izango delako gure alako jatorria edo funtzio sortzailea beste funtzio termodinamikoak ateralizateko. Eta hori da ondorengo pausuetan egingo duguna hainbat ezaugarri estatistikoak kalkulatuko ditugu.